Kaixo maitiak ongietorriak Albinaren gida travestira. Gaurkoa hitz egingo dugu ileari buruz. Drag artista batean pentsatzen dugunean, askotan irudikatzen dugu ile orde haundi eta koloretsu batekin. Baina ez du zergatik ala izan behar. Beti esaten dizudan bezala, travestismo egiteko modu ugari daude. Modu guztietan ikusi ditzazkegu ile luzeak, motzak, kardatuak, lisoak, gainera hori oso modan daude olako forma geometriko batzuk bilatzea, baita imaginatzu ditzazkezuen forma handi guztia, eta dena zoragarria da. Gainera askotan oso garestiak diruditen ileordeak AliExpressen erositakoak dira, eta ez dira batere garestiak. Ileorde mota asko daude, baina 3 sailkatuko ditugu. Ohikoenak lace frontak badute hemen tul antzeko bat, azalarekin nahasten dena. Gero baude full lace deitzen direnak, baina hoiek garestiak izaten dira, eta tula buru osoan zehar daukate. Eta hirugarrena ez dena oso gomendagarria, baina normalean merkeago izaten dena da hard frontak. Horiek ez dute tul hau, eta gematera betzen dira flekilloa dutenean, eta olakoak. Dibinak ere izan daitezkela, baina gaur egun lace frontak dira gomendagarrienak, eta ez dira batere garestiak.